Kaixo, arratsaldeon, zer moduz? Kaixo, arratsaldeon ongi etorri haur hezkuntzako guraso tailerrera. Hasi aurretik gustatuko litzaiguke konprobatzea ondo entzuten dela, ondo ikusten dela. Orduan, alba ezu, mesedez, txatetik idatzi hori dena primeran entzuten eta ikusten dela. Eta aprobetxatuko dut, txataren erabilerari buruz hitz egiteko. Formakuntzan zehar, hainbat momentutan parte hartzea eskatuko dizuegu, eta momentu horretan txata erabili ahalko duzue, eta gero ere, noski, formakuntzan zehar edozein zalantza sortzen zaizuela, aprobetxatu, ze gure lankideak unaietaneko gongo dira txatean, zuen galderak erantzuteko prest. Hori da, gogoratzen dizuegu gainera gailuaren arabera izango dituzuela volumena kontrolatzeko bi modu, bata izango dela ordenagailuko volumena, bai? Eta bestetik YouTubeko erreproduktorearena, bai? Orduan, Amaiak esan bezala, ja txatetik iruzten ari zaizkigu erantzunak, bai, dena badirudi ondo ikusita entzuten dela. Primeran. Ondo iruditzen baldin bazaizu, Amaia, ez gara aurkeztu ere egin. Egia da. Hortik hasiko gane baldin baduzu. Bai, ni Amaia naiz, haur hezkuntzako eta lehen hezkuntzako irakaslea, eta Ainhoa ematen ari naiz lanean. Eta bueno, laguntzen diet irakasleei proposamena gela barruan aurrera eramaten, ez? Formakuntzen bitartez eta bar. Eta nire kasuan ni Gorka naiz, baita ere irakaslea naiz, Amaia bezala, eta nire lana ere bada irakasleak eta laguntza, Ainhoa emateko proposamena aurrera eramaten, matematikako saioak ahalik eta esanguratsuenak, eta aberasgarrienak izan daitezen, bai? Orduan, bueno, azken egun hauetan eta izan gara antolatu nahi izan dugu horrelako familientzako formakuntza bat, eta, prest baldin bazaudete, martxan hasiko gara, ondo iruditzen baldin bazaizueneko proiektatu dezakegu ja, gurasoentzako prestatu dugun aurkezpentxo hori. Orduan, prest baldin bazaudete, beti asignariko genuke komentario txiki bat eta adierazpen txiki bat egiten azkenean ikastetxeei buruzkoa, ez? Hemen ona iritsi baldin bazeate eta hemen baldin bagaude da, adibidez, zuen ikastetxean Ainhoa emateko materialekin lanean hasi zaretelako, edo zuen seme-alabak Ainhoa emateko materialak erabiltzen dituztelako. Orduan, gaur saiatuko gea, dituzuen zalantza guzti horiek eta argitzen eta bar, baina posible da, bagian zalantza espezifikoak izatea, zuen ikastetxeari buruzkoak edo bertan egiten den lanketa espezifikoari buruzkoa. Orduan, beti ongi egongo da, bertara hurbiltzea baita ere, galdetzea, zuen seme-alaben irakasleekin komentatzea, eta bar. Baina, gaur saiatuko gea, zuen zalantzak eta argitzen. Hori da. Bale, formakuntza prestatu aurretik, begiratu genitun zeintzuk ziren zuen zalantzak, guri bidalitako zalantzak, eta 3 gai ezberdinetan antolatzea erabaki dugu. Lehenengo atala izango da zergatik ikasten dute matematika horrela eskolan, eta hemen hitz egingo dugu gehiago Ainhoa ematen filosofiari buruz, eta helburuei buruz. Bigarren atalean zer egite dute gure seme-alaben gelan ikusiko dugu. Eta hemen aztertuko ditugu bideo batzuk, gela barruan sartu gea, gela baten errealitatera ahalik eta gehien gerturatu ahal izateko. Orduan, bideo hauek komentatuko ditugu eta partekatuko ditugu gure ideiak. Eta azkenengo atalean, azkenengo puntuan, eta hau izan da gehien eskatu diguzuen gauza bat, nola lagun dezaket etxean, orduan, puntu hontan itzengo ditugun baliabideen inguruan, eta etxean egin ditzazkezuten dinamiken inguruan ere. Hori da. Gutxinaka saiatuko gara galdera hauek argitzen, baina, beti gustatzen zaigu galdera txiki batekin hastea. Orduan, txatetik galdera botako dizuegu, eta nahiko genuke zuen iritzia jakitea. Hau da, zein dan, HH-ko etapa horretatik daukazuten oroitzapenik goxoena, edo gehien gogoratzen dezuten gauza. Maia, zuk zer gogoratzen dezu? Egia da urruti gelditzen dela, baina nik gogoratzen dut jolas libre asko, esplorazio libre asko geneukala, gainera. Haur hezkuntzako patioa oso, mendiaren oso gertu zegon, orduan lokatza asko egoten zen, orduan gogoratzen naiz, makiltxoak hartzen genitula, eta figuritak, lokatzean figuritak sortzen genitula, zirkunferentziak, etxetxoak margotu, orduan, esplorazio libre asko, jolas libre asko, eta, imaginazioa asko sustatzen genuen, Zer esango zenukezuk, Gorka? Nik ere oroitzapen gutxi batzuk ditut, egia, dola asko gertatu zela, baina gogoratzen dut irakaslearekin geneukan harreman hori, gogoratzen dut baita ere kontatzen zizkigun ipuinak eta istorioak, gogoratzen dut psikomotrizitate gela, gauzatxo batzuk gogoratzen ditut eta batez ere asko jolasa, ze ondo pasatzen genuen, lagunak egiten genitula. Ze importantea irakaslearen rola, kasu hauetan? Guztiz. Balizak itxatetik zeo zer idatzi duten? Gu pixkat dilei pixkatekin goazenez, hor leko ditugu zuen baita ere esperientziak, baina ez dakit zuen oroitzapen horietan matematika asko aipatzen dugun, Eta gure ustez matematikako edukiak eta
oso momentu aproposa da HH-ko etapa, baita ere matematikako eduki ezagutza horiek ere landu ahal izateko. Orduan, jarraian ikusiko ez dute saiatu garela laburbiltzen inoamateko proposamenak ditun oinarri batzuk, ditun azkenean filosofia horretan zertan oinarritzen gean, ezta? Amaia, pasabaldin badezakezu, aztertuko dugu, alde batetik ikusten duzute zentruan jarri degula kompetentzian oinarritutako matematika batzuk lantzen ditugula. Honekin zer esan nahi dut, bai? Hori ikusi duzute alde batetik jartzen dula edukiak, bestetik prozesuak. Edukiei buruz hitz egin da, guretzat oso garrantzitsua da matematikak bere horretan lantzea. Hau da, matematikak ez dira aldatu, oso garrantzitsua da zenbakien ezagutza, oso garrantzitsua da baita ere ezagutza, figura geometriko ezberdinen ezaugarriak, ezagutza, zein dan gehien errepikatzen den aldagaia grafiko baten, hori ez da inoiz aldatuko, baina, jarri nahi izan diogula azkenean gaitasun batzun garapenean fokoa. Horrek zer esan nahi du? Etorkizuneko mundu aldakor baterako prestatu nahi ditugula gure ikasleak, hau da zuen seme-alabak, eta horretarako, nahi degula gure ikasleak izatea kritikoak, izatea honak patroiak aztertzen, izatea honak egoera ezberdinei, egoera ezberdinen edo estrategia ezberdinen bitartez erantzun posible ezberdinak topatzeko, edo, izan daitezenak kreatiboak, izan daitezela kritikoak, izan daitezela pertsona batzuk aztertzerako gaitasunak dituztenak, aztertzeko gaitasunak. Orduan, guk beti egiten dugun horren gainetik jartzen dugu beti kapa kompetentzial bat, edo behintzat ikasleen gaitasunena garapenera bideratuak, ezta? Eta hori, teorikoki oso ondo geratzen da, baina gera trasladatzeko nola egiten dugu. Puntu importante bat jolasa izango da, Gorka. Gure dinamika guztiak jolasean oinarrituta egongo dira, edo behintzat momentu ludiko batetik abiatuko dira, ez? Iasea jolas batengatik, edo ipuin bat, abesti bat, artelan batetik ere abiatuko dira, ez? Baina garrantzi asko emango diogu momentu ludiko hori, ez? Azkenean aurrezkuntzako etapan gaude, ez? Eta gero noski material manipulagarriaren erabilerari, ez? Hau da, umeak ikutuko dute, manipulatuko dute, azkenean badakigu matematikak oso abstraktuak diela, orduan material manipulagarria erabiltzen dugu, egiten ari garen hori ondo ulertzeko eta abstrakzio maila jeisteko, orduan gure ikasleak manipulatuko dute eraikitzen ari gean eduki horiek modu esanguratsu batean eraikitzeko, ez? Eta beste puntu importantea da eguneroko bizitza eta disiplinartekotasuna. Azkenean matematikak toki guztietan daude, ez? Eta disiplina guztikin lotu daitezke, eta ez daka zentzurik modu isolatu batean lantzea, ze esan dudan bezala disiplina guztikin lotu daitezke. Eta asko baliatzen gea gure aurre hezkuntzan ditugun errutina guztitaz, ez? Ikasleak sartzen dienetik, gelara sartzen dienetik, nor falta da, ze guraldi egiten duen gaur, edo segunean gaude, ez? Olako errutinei zuku matematiko hori ateratzen saiatzen gea, eta hemen adibidez, irudian ez dakit ondo ikusiko ezuen, baina irudian egutegiaren errutinarekin daude. Zenbat matematika landu daitezke errutina hauekin? Gorka azkenean, zenbakien ordena, edo zenbaki baten hurrengoa, edo zenbaki baten aurrekoa, edo inkluso zenbat falta den egun hontara iristeko patuketak ere landu daitezke, ez? Orduan, milaka gauza daude eta errutina hauen egunerokotasunean gertatzen den errutina hauen bitartez matematikak landu ditzazkegu. Bestetik, nik uste eta aipatu behar ditugula jarduera aberatsak, bai? Hor pantailan espinaldean ikusten dituzuen hauek. Azkenean, zergatik? Guk beti proposatzen ditugun jarduerak saiatzen gara aberatsak izaten, aberatsak zentzutan. Lehen esan dugun bezala, edukiak oso eduki matematikoak, hiztegi matematikoa erabiltzea oso garrantzitsua izango da, baina gainera eman behar digute aukera bat gaitasun matematikoak garatzeko. Hau da, estrategikoak izateko, datuak aztertzeko, zer gertatzen den patroiak bilatzeko, segidak egiteko. Orduan, alde batetik hori, nahi ditugu jarduerak ahalik eta aberasgarrienak izatea, eta bestetik garrantzitsua izango da baita ere, zoru bajuko eta zapai altuko jarduerak proposatzea. Zergatik, azkenean nahi degulako gure gela barruan ritmo ezberdin asko daudelako, orduan ikasle guztiek izan dezatela sarrera bat, denok parte hartzeko jarduera horietan, eta zapai ahalik eta urrutien jarri dezagun, ikasle guztiek ere iritsi ahal izateko ahalik eta urrutien. Horrela, bultzatuko dugu baita ere ikasleen sormena eta autonomia. Azkenean, uste dugu HH-ko etapako ezaugarrietako bat, nahi dugula ikasleek daukaten sormen gaitasun hori erabiltzea, eta era berean autonomia bat garatzea, gero eta gehiago heldutzen doazen horretan, autonomia bultzatzen saiatzen gara.
Eta bukatzeko proposatzen dugu ikasketa ibilbide bat, bai, ikasketa ibilbide helikoidal bat, askotan imaginatu izan ditugulako matematikak iriki eta itxi egiten ziren kajoiak bezala, eta irikitzen genuen, da begiratzen genuen barruan zenbakikuntza zegoela, ixten genuen da irikitzen genuen geometriako kajoia, eta bertan zegoena ikasi eta aztertzen genuen, bai. Baina guretzat oso garrantzitsua da ezagutza horiek konektatzen, bai. Orduan, zenbakikuntza lotzea geometriakin, da aztertu zenbat alde eta zenbat erpin izan ditzaken figura geometriko batek, eta zein dan gehien errepikatzen den aldagaia, eta aldagai horiek zenbatu, eta azkenean, proposatzen dugun ibilbide horretan aztertzea edukien arteko konexio horiek baita. Saiatu gara pixkat labur biltzen hau, atal oso teorikoa izan da bezala. Egia da, ez da erresa, ja marko teorikoa gutxo gora bera azalduta dago, eta orain bai, sartuko gea bigarren atalean, zer egiten dute gure zuen seme-alabek ikasgelan, bale? Hasiko gea ditugun dinamikak azaltzen, bale? Bi dinamika nagusi ditugu, alde batetik tailerrak ditugu, eta tailerren helburua da ezagutza eraikitzea, bai? Irakasleak tailerrak egingo di astean behin, orduan irakasleak aukeratuko du asteko momentu bat, eta hemen irudian ikuste dizuen bezala, hau da, asanbladan, bale, talde handitan, eduki edo kontzeptu potente bat aurkeztuko die, bai? Tailerrak izango dira gidatuak. Ez dira klase magistralak izango, baina importantea izango da irakaslearen gidaritzapen hori, bai? Beti egingo da, lehen komentatu dugun bezala, momentu ludiko batetik abiatuta, bai, jolasa, bestia, artelana, eta beti material manipulagarriarekin. Azkenean, eraikitzen ditugun kontzeptu horiek modu esanguratsu batean eraikitzeko, bai? Eta gero, espazioen helburua izango da, tailerretan landutako eduki eta kontzeptu horiek praktikara eramatea. Bai? Eta hortaz aparte, ikasleek aukera izatea, kontzeptu berriak deskubritzeko modu autonomo baten. Zergatik modu autonomo baten, azkenean, hemen irakaslearen rola ez da gidarena izango, baizik eta probokatzailearena. Bai? Galderak planteatuko izkie, ikaslei kuestionatuko du pixkat, ikasleen erantzuna, bai, eta nola ailegatu zea emaitza hontara, eta nola egin dezu, eta nola dakizu hau, ez? Galderen bitartez dinamizatuko du pixkat espazioa, baino modu autonomoan egingo da. Tailerrak eta espazioak lotuta egongo dira, bai? Tailer bat egongo da lotuta hainbat espazioekin, orduan ideia izango da, tailerrean ezagutza eraiki ondoren, ezagutza hauek praktika eramatea espazioetan, bale? Eta gero dakagu beste errekurtso banku bat deitzen dena ikasgelako bizitza. Ben komentatu dizuegu aurrezkuntzan errutina asko ditugula, ez? Hemen adibidez, irudian egutegiaren errutina lantzen da. Orduan, errutina hauei zuku matematiko hori atera nahi diogu, matematikak beste momentu batzutan ere landu ahal izateko, bale? Eta Amaia, ze iruditzen baldin bazaizu, pixkat espezifikoago joaten baldin bagera, gelako irudi batzuk atera ditugu, aztertzeko zer dien, esate bateako tailerrak, ezta? Perfecto. Orduan, tailerretan ikusten dezute, bi irudi jarri ditugu hor tailer ezberdinenak, idei izango litzateke, esplorazioa, manipulazioa, eraikitzea ezagutza batzuk. Lehenengoari buruz, zer esan ganezake? Lehenengo irudian, ezkerreko atalean dituzen bi irudi horiek. Goiko irudian ikasleak material manipulagarriarekin ari dira, ez? Irudi geometrikoekin daude, eta sailkapenak egiten ari dira, ez? Orduan, zirkuluekin sailkatu dituzte, hexagenoak, beste paisa batzuk ere dituztean sailkatzeko, eta hemen ze importantea da gorka irakaslearen rola. Ze azkenean, hemen goiko aldean egin dituzte sailkapen hauek, hizkuntza matematikoan nola sailkatu daitezke, beko irudi horretan, irizpide bat aukeratu dute pieza hauek, ez, irudi hauek sailkatu ahal izateko. Kasu honetan, kolorearen arabera sailkatu dituzte, ez? Aukeratu dezakete, eta hemen ere importantea da denon arteko erabaki bat izatea, ez? Zerren arabera sailkatuko dugu? Kolorearen arabera, formaren arabera, tamainaren arabera, ez? Orduan, hor importantea da, irakasleak gidatzea, ez? Eta esaldi matematikotan, ez, bihurtzea guztia. Zer esango zeniake bigarren tailerrari buruz? Bigarrengoan ikusten dugu lehenengo irudian eraikuntza bat egiten nahi diela. Pieza ezberdinak erabili dituztela, eraikuntza bat egiteko. Eta hemen, kasu honetan ere sailkapen mota bat egiten dute, baina sailkapen mota hau ezberdina izango da. Zeren baitan, erabiltzen dituzten pieza horiek, batzu dituzte alde lau batzuk, ezta? Eta beste batzuk alde kurbatuak dituzte. Orduan, ezin dugu berdin eraiki alde laua daukaten pieza horien gainean edo alde kurbatua daukaten pieza horien gainean, ezta? Orduan, baita ere aprobetxatzen dute ondorio bat ateratzeko eta sailkapen mota bat egiteko. Hau da, ditugun piezen araberako sailkapen bat egiteko, bai?
Eta hirugarrengoa pila gustatzen zait niri, bai, kutxatxo bat daukate hor, zer nolako kutxa da? Bai, hau da eraldatze makina, eta hau da kartoizko kasa bat, bi hutsune ditunak, bi zulotxo ditu, eta hemen aurrekaldean aldagaia dago. Bai, aldagaia kasu honetan da txartel bat edo karta bat, gehi bat ipintzen duna, ez dakit oso ondo ikusten zakezuen, baina bueno, gehi bat ipintzen du. Orduan, imaginazazue zulotxo hortatik, bai, eskubialdeko zulotxo hortatik, 7 karta sartzen dela. Bale, zer aterako da beste zulotxotatik? Bai, gehi bat jartzen badu, 8 karta aterako da, ez? Berdina egin dezakegu, irudi geometriko batekin, ez? Imaginatu, sartzen dugula triangelu gorri bat. Sartzen dugu eta hemen aldagaian agertzen da kolore aldaketa. Bai, orduan, atera beharko da triangelu bat, kasu honetan, baino gorria ezin da izan. Ja, berdea izan daiteke, horia, bai, baino aldatu duguna hemen gorria, kolorea da, bai? Orduan, hau oso potentea da, ze etorkizun baterako DBH-en inkluso inkognita kontzeptua lantzeko izugarri balio dugu, ez? Eta lehenengo haziak landatzen ari gaia aurrezkuntzako etatatik, oso potentea da. Bai, azkenean pentsamendu prealgebraiko horren hasierako hastapenak dira, ikusi dezakegulako aldagaia aldatu zer gertatzen den, edo aldagaia definitu dezakegulako, gero etorkizun baten isa bihurtuko dan hori izango dalako, ezta? Lehenengo haziak hemen eraiko dugu, bai? Hala ere pentsatu dugu, hemen irudi batzuk bai jarri ditugula, baina hobe izango litzatekela inkluso bideo batzuk grabatzen. Egia da, gela batera sartzea, kamera batekin ez dela bat ere erresa, adin txikiko azkenean ikasleak dielako taula, eta euskeraz lortzea oso zaila egin zaigu, orduan jarriko ditugun bideoak gazteleraz egingo die, izango die, subtitulak eta dituzte, orduan, Kataluniako ikastetxe batek erabaki dulako, lagadigu bere gelatan sartzen, kamera batekin, orduan aprobetxatuko ditugu bideoiek, hasieran ikusiko ditugu, eta gero komentatuko dugu ikusitako hori. Orduan, aztertuko dugu zehazki tailer bat, ezta? HH5-eko tailer bat, eta tailer honetan zer landuko dute, Amaia? Tailer honetan 9 zenbakia landuko dugu eta 9 zenbakiaren deskonposaketa, bale? Zuen jakiteko tailer bat 3 atal ezberdinetan antolatzen da, lehenengo da planteamendu atalean ikaslentzako testuinguru erreal bat planteatzen diegu, pixka tailer jakiteko ondoren zer landuko dugun, ez? Gero korapiloan garatzen da tailer osoa, eta gero amaieran ikusiko dugu zerrekin amaitzen duten, bale? Guazen nahian lehenengo jarduerarekin, zer ikusiko dugu lehenengo jardueran? Lehenengo jardueran ikusiko dugu irudikatzen dutela autobus bat. Ordan eserlekuak prestatzen dituzte, 9 eserlekuko autobus bat irudikatzen dute, eta ikusiko dute, irakasleak proposatuko du, zer gertatuko den, parada ezberdinetan, ikasleak sartu irtetzen baldin badira, tokia egongo denontzat, ez da egongo, ordan modu oso bibidentzial baten, ikusiko dugu 9 zenbakiarekin zelanketa egiten da. Jarri baldin badezakezu bidea mesedez. Vale, vamos a ver cuántas plazas tiene este autobús ahora mismo. A ver, ¿me ayudáis a contar? 10. ¿Necesitamos 10? Sí, porque alguien de... faltaba el conductor. Tiene que haber 9 más 1, 10 la del conductor. Vamos a contar primero que esté todo bien montado aquí. ¿Me ayudáis a contar? Sí. A ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y el conductor. ¿Y el conductor lo ponemos ahí atrás? No. Ahí. Vale. Ahí. Se encontrarían unas paradas más adelante. ¿Con cuántos amigos? Con 4. Con 4 amigos. Vamos a ver si lo conseguimos. A ver si conseguimos llegar todos al teatro de marionetas, ¿sí? Nos abrochamos el cinturón. Y nos vamos a la parada número 3. Vamos, conductor. Pip, pip, hemos llegado. Y en esta parada se bajan 2 personas. Ahora, ¿cabrían los 4 amigos? ¿Hay sitio para los 4 amigos? Sí. ¿Sí hay sitio para ellos? ¿Cuántas plazas hay libres? 5. 5 libres. ¿Y cuántas ocupadas? Muy bien. 1, 2, 3, 4. 4. Vale, ¿me ayudas, John? Ven, vamos a buscar estos números. Hemos dicho, ¿cuántas libres y cuántas ocupadas? 5. 5. Sitio. Sí, no, ¿Lo has encontrado? ¿Y cuántas ocupadas? 4. Vaya, Gael, te ha ayudado, ¿eh? A ver, ¿se lo enseñas a los demás? Hay 5 libres y 4 ocupadas. ¿Y en total, cuántas plazas tenía el autobús? 9, por tanto, 5 y 4, ¿cuánto hacen? Hacen 9. ¿Pones esta pareja que suma 9 aquí? Gracias. Muy bien.
Y nos vamos a la última parada, a la de los amigos, a ver si no hay nadie más y caben todos. ¿Sí? ¿Nos atamos el cinturón? Vamos, conductor. La última parada, que ya llegamos. Ya estamos, pip, pip, hemos llegado. Y en esta parada solo estaban los 4 amigos. Por tanto, ¿caben? Sí. ¿Sí? A ver esos 4 amigos. 1, 2, vamos, Anderson. 4. 1, 2, 3 y 4. Ya. Siéntate, siéntate. ¿Han cabido los 4 amigos? A ver, ¿cuántas plazas hay ocupadas ahora? ¿Cuántas hay? A ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ocupadas. ¿Y cuántas libres? Una. ¿Me ayudas a encontrar esta pareja de números? Vale, gauza asko gertatu dira Pila bat, bideoetan. eta ze polita da Angela barrura sartzea, ezta? Bai, guztiz. Hemen zer ikusi dugu, azkenean bederatzi zenbakiaren deskonposaketa ikusi dugu, bai, deskonposaketa eta aukera posible guztiak ikusi ditugu, baina oso interesgarria da, ze oso modu bibentzialean egin da, ez? Azkenean ikasleak sortu behar izan dute, bederatzi eserlekoa dituzten autobus bat sortu behar izan dute, eta irakasleak egin duna, izan da, eszenatoki ezberdinak sortu, ez? Non? Parada ezberdinetik pasa behar dira, eta parada bakoitzean zerbait ezberdin gertatzen da, ez? Bidaiari batzuk igotzen dira, beste batzuk jaitsi, orduan zenbat eserleku egongo dira okupatuta, zenbat egongo dira libre, eta horrela, bederatzi deskonposaketa lantzen goaz, ez? Bederatziaren deskonposaketa edo deskonposaketa orokorrean oso abstraktua da lantzeko, ez? Orduan, Guztiz. zer da, zein da gure intentzioa, modu bibentzial baten, modu manipulatibo baten, edukiak abstraitzea edo abstrakzio maila jeistea pixkat, modu esanguratsu batean lantzeko edukiak. Hori da. Eta zein garrantzitsua hori, pues, eurek bizi dutelako azkenen bederatzi zenbaki hori zer dan, eta nola deskonposatu daiteke. Orduan, orain, bigarrengo atal honetan, aurkezpena jartzen baldin badiguzu eneko posible bada. Bai, baina komentatu nahiko nuke ere, Laurak egindako adierazpen matematikoak. Ze, importantea da modu hori, manipulatibo batean ezagutzak eta edukiak garatzea, baina hortaz aparte, badakigu, matematikak oso abstraktuak diela, ez? Eta pixkanaka hauek simbolizatzen joan behar gehala. Orduan, Laura irakaslea da, eta hartze ditu kartak eta adierazpen aritmetikoak sortze ditu, ez? Adierazten ditu gertatzen edo egiten diren batuketak, ez? Bidaiariak igotzen direnean, hori azkenean, batuketa bat da, ez? Orduan, juten da, esalde matematiko horiek pixkanakan irakusten. Hori da, bikain, eta justo oso garrantzitsua ere da, pues hori, abstrakziorantz egiten dugun bide hori, bai? Orduan, bigarren jarduera hontan, egingo dugu abstrakziorantz bide horretan jarraitu, eta eskatuko diegu ikaslei, oraindik material manipulagarrerekin, zek polikuak erabiliko dituzte, bai, bederatzea deskonposatzeko modu ezberdin horiek topatzea, bai, bikoteka egingo duten lanketa bada. Beraz, goazen ikustea gela barruan nola garden zuten. Mario, ¿qué habéis hecho aquí? ¿Cómo habéis llenado este autobús? Pues hemos puesto 8 y 1, Ya me- 9, 0, Sí. 1, 8, Sí. 3, 6, 9, 0, 4, 5, 9, 0, 9, 6, 3. ¿Todas estas parejas suman 9? Que ya te lo he puesto difícil. ¿Todas suman 9? ¿Lo habéis comprobado con los asientos? Sí, pero... ¿Sí? pero... ¿Y habéis hecho todas las parejas posibles? ¿Hay alguna combinación que os falte? Porque yo aquí veo repetida la del 9 y el 0, 9, 0, la veo repetida varias veces. ¿Falta alguna combinación más? No. ¿Cómo lo sabes? Porque ya hemos apuntado. Porque ya no hay más espacio. Pero a lo mejor hay más combinaciones aunque no haya más espacio. ¿Cómo podríamos saber si están todas las parejas hechas? John, ¿hay alguna manera de saberlo? Hemos hecho 5 ocupados. 0 ocupados. No, pero tenemos 5 libres. ¿Es lo mismo 4 ocupados y 5 libres que 5 ocupados y 4 libres? ¿Es lo mismo? 0 ocupados y 9 libres. Sí, es lo mismo que 9 ocupados y 0 libres.
hemen abstrakziora beste salto bat eman dugu, ez? Pixkanaka jungea, landu dugun modu oso manipulatibo batean landu dugun hori, abstraitzen, ez? Ez dugu guztiz kendu material manipulagarria, ze soporte gisa likubak zituzten, ez? Eta hauen bidez simbolizatzen zuten zenbat eserleku zeuden okupatuta eta zenbat libre, eta horrela bisualagoa da hientzat, ez? Baina azkenean erronka potentea zen, ez? Deskonposak eta posible guztiak asmatu eta aurkitu zituzten. Eta horretarako uste klabea dela Laurak egindako kudeaketa hori. Azkenean, joan da galderen bitartez denbora guztian ikusten, berdina alda bederatzi okupatuta egotea eta zero libre egotea eta bederatzi okupatua, ez? Azkenean, galdera horien bitartez ez dijoa zuzentzen, baizik eta gidatzen ikasleen jardun hori, ezta? Orduan, orain bai, geratzen zaigu komentatzea azkenengo atal hori, bai? Azkenengo atal bat egongo da, azkenengo atal horretan zer egingo dute? Azkenengo atal horretan ikaslei eskatuko zaie, tailerrean zehar landutako eta ikasitako hori marrazki baten bitartez adierazteko. Bai, dinamika oso polita da, azkenean hemen ikusiko dugu ikasle bakoitza adierazpen oso ezberdinak egingo dituztela. Bai, ikusiko dugun bideoan, ikasle guztiak adierazpenak egin dituzte eta ikusiko dugu zelako elkarrizketa izate dute irakaslea eta ikasleen artean, bale? ¿Qué has hecho en tu En representación? autobús ¿Sí? y estos son los que van a entrar. Ah, ¿y quién son estos que van a entrar? El hijo, la hija y la mamá Ah, es la mamá y los dos hijos. Sí. ¿Y dónde se iban? al teatro. Se iban al teatro. ¿Y este autobús dónde van a subir? ¿Cuántos asientos tiene? 9. ¿Tiene 9? A ver, ¿los contamos? Sí. Este tiene 6. 6. ¿Y ellos cuántos son? 3. 3. ¿Y cómo es que has hecho 6? ¿Querías hacer de 6 o de 9? 9. ¡Ay, qué ha pasado! ¿Te hubiera gustado hacerle 9 asientos? Bueno, no pasa nada, hemos hecho 6. 6 y 3 que están para subirse. ¿Y este número de aquí qué es? El número 1. El número 1. ¿Por qué? Porque es la parada 1. Ah, porque es la parada 1. ¿Puede ser que te hayas despistado que aquí hay 6 y aquí hay 3 y 6 y 3 son 9? ¿Sí? ¿Es eso lo que te ha hecho despistarte? Ah. ¿Y este de aquí quién es? El conductor. Ah, el conductor. ¿Y esto de aquí? Eso. Lo del autobús. ¿Para entrar al autobús? ¿Las puertas? Ah, muy bien. ¿Me quieres explicar algo más de tu representación? ¿No? ¿Nada más? Pues gracias, me gusta mucho. Zitu ze polita, elkarrizketa polita daukaten, azkenean aztertzeko, berak egin duen irudikapen horretan, ematen dio momentu bat ikasleari aztertzeko gelan gertatutakoa, eta gero horren baitan, buruan daukan hori guztia papelan errepresentatzea ez da bat ere erraza, baina dinamika oso lagungarria egiten zaie, ezta? Pixkat aztertzeko landutako hori, eta irakasleentzat zertarako da baliogarria. Azkenean erraminta oso potentea da ebaluatzeko eta ikusteko ikasle bakoitzak ze puntutan aurkitzen den. Eta hemen oso polita da, ze bakarrik adierazpen bat ikusi dugu, baina askotan ikuste ditugun eta aztertze ditugun adierazpenak oso ezberdinak dira. Ikasle batzuk egongo dira adierazpen piktorikoago batean, ikasle honek bezala, beste batzuk aritmetikoan batuketak egingo dituzte, beste batzuk oraindik motrizitate fina oraindik garatu gabe dakate eta ez dituzte beharko dute adierazpen piktoriko egin. Orduan, hau oso potentea da, azkenean informazio piloa jasotzen du irakasleak eta ikusteko ze puntutan aurkitzen dien, zenbateraino ulertu den tailerrean landutako hori eta ze importantea da azkenengo elkarrizketa hori, ez? Azkenean ezin gehaztu, haurreskuntzan gaudela, batzuk lehen komentatu dana, psikomotrizitate fina oraindik garatu gabe dakate. Edo agian marrazketan ez dira oso onak, ez? Orduan, eman behar diegu aukera elkarrizketa hori ukitzeko eta haiek ere saltzeko zer landu duten. Eta edukiaz gain, ze komentatu dugu, ez? 9 zenbakia landu dugu, 9 zenbakiaren deskonposaketa. Baina dinamika hontan ere gaitasun aldetik komunikazio asko garatzen ari eta adierazpena ere, ez? Ez da bat ere erresa. Tailerrean zer landutako hori, gero adierazpen bat bitartez azaltzea, ez? Orduan oso dinamika polita, bai.
orain, iruditzen baldin bazaizu, bueno, tailerrak aztertuta, gela barrura sartu gara, ez? Bai. Orain, esan dugu beste dinamika garrantzitsuenetarikoa zela espazioak, ezta? Eta espazioetan praktikatzen gendula. Orduan, hurrengo azterketa hontan ikusiko dugu, ba, bueno, ze espazio proposatzen ditugun guk, ezta? Espazio ezberdinak lantzen ditugulako, esan dugulakoen guretzat matematikak den, bueno, toki guztetan ikusten ditugula, ez? Ze espazio proposatzen dizkiogu guk ikastetxeari? Ba, sei motatako espazioak daude, bat da artea, bestea da behaketa eta esperimentazioa, egia da justu espazio hau oso lotuta dagoela zientziarekin, eta esplorazioarekin, eta bar, eraikuntza ere daukagu, jolas simbolikoa, material matematikoaren maila, eta hau hemen egia da, ba, bueno, eduki matematiko nahiko potenteak lantzen ditugula, ez? Ba, deskonposaketa asko, geometria, bai, zenbakikuntza, eta gero mai jolasak, bai? Eta hemen, ba, zenbakikuntza eta eduki matematikoak lantzeaz gain, ba, pixka bat arauak, txandak, ez? Aurrezkuntzan, ba, bueno, txandena ez dela oso erresa, ba, olako dinamikak ere ditugu. Orduan, guazen orain aztertzera, sakonki, bai? Adibide batzuk aukeratu ditugu, ezta? Bai, adibide batzuk aukeratu ditugu. Orduan, lehenengoan ikusiko dugu, ba, magi jokoen espazioan, bai, proposatzen diegula zenbakiekin jolas bat egitea. Hau da, ikusiko dugu, irakasleak proposatzen duen erronka, kasu honetan probokatzailearen rola edukiko du, eta jartzen dizkie, ba, batetik 10 kartak bueltak emanda, eta haurekin barko dituztenak karta horiek ordenatu, bai, txikitik handira, edo handitik txikira. Guazen ikustatzen modu zirten zan. Muy bien, mezclarlo otra vez y hacer una ronda más. Espero que lo vuelva a hacer bien. Y todos ganamos, Gabriel. ¿Qué le has dicho? ¿Y ahora? Zein ongi burutu duten erronka, ezta? Bai, oso ondo, hemen, zenbakien sekuentzia, zenbakien ordena, zenbaketan lantzen nahi gea, eta horrez, bueno, irakaslearen rola ere importantea izan da, ze azaldu die, momentu honetan ez zuten ezagutzen mai jolasa, ez? Orduan irakasleak azaldu die, ba, mai jolasak dituen arauak, txandak eta barrez, baina gero ja ikuste ez zuen modu oso autonomoan bete dutela jarduera eta jolastu dutela hori taldeka, ez? Eta hemen irakaslearen rola izan da gehiago behatzearena, ez? Behatzen du, ze puntura arte egite dituzten, bueno, lantzen nahi dien edukiak, ze puntura arte ez, orduan behaketaren lana daka, behatzailearen lana daka, baina ez du esku hartzen. Ez gutxiago, azkenean esan dugu momentu bat da, non edukiak aurretik landu ditugun eduki horiek praktikatu egingo dituzte. Hori da. Beste adibide aukeratu dugu artearen espazioaren, bai? Eta ikusiko ditugu ikasle batzuk, zinta batzuk, bai, jartze dituztela paperaren gainean, eta gero akuarela batzukin margotu egiten dutela gainetik. Zertarako? Oraintxe ikusiko dugu. Vale, ikusi dugu. Bai, espazioa oso polita da. Oso polita, oso divertida, asko gustatzen zaio orokorrean, ezta? Bai, egia da oso espazio irekia dela, eta ikasleak modu librean jolasten nahi diela, oda ikasle bakoitzak ipintze ditu zintak nahi duen moduan, margotzen ditu, ez margotzen du barrutik, eta gero kentzen dizkio zintak, ez? Eta hemen aztertuko dugu gelditu dien irudilauak. Eta hemen berriz ere oso importantea izango da irakaslearen rola. Ze azkenean galderak planteatuko izkioa, eta
zelako irudiak agertu dira hemen, lauki zuzenak eta zenbat alde ditu lauki zuzen batek, eta zenbat erpin, eta laukiren bat badago, edo lerro zuzen bat aurkitu aldezakezue, eta kurbatua nun daude eta nolakoak dira, nola dakizu, ez? Orduan, galderen bitartez, zuku matematiko ikaragarria atera diezaiokegu jarduera honi. Eta uste dut, azkenengo adibidean ere Bai. berdina gertatzen zaigula. Ikustiko ditugu ikasle batzuk, balen bezala eraikuntza batzuk egiten, bai? Eta eraikuntza horri buruzko irudikapen bat egingo dute gero, bai? Goazen ikusten. Vale. Vale, jo, ze polita, ez? Ikusi dugu, Bai. eraikuntza bat egin dutela lehenengo, erabili dituztela pieza ezberdinak, eta horrelako dorre edo gaztelu bat irudikatu dutela. Eta gero ikusi dugu ikaslea, paperean irudikapen bat egiten nahi zela. Irudikapen horrekin zer lortu nahi izan dugu, ez? Lortu nahi izan dugu ikasleak hartzea perspektiba bat, bai? Eta horren baitan, irudetik biderako trantsizio hori egitea, bai? Da, oso zailan erronka bat, eta adierazte asko kostatzen dana, baina pentsatu etorkizun baten, bai, bistak landuko dituztela. Aurretiko bista, alboko bista, goiko bista. Horren da kontzeptu bat hasieratik, bai, aurkeztu dieguna, eta gero, hori zein trasbase egin dezakegun irudetik bideako bista horiena, ezta? Gainera, hizkuntza aldetik eta hiztegi aldetik ere aldatzen da, ez? Irudeko piezak ikutze ditugunean, hauek dira aurpegiak, ez? Aurpegi hitzak agertzen dira, baina gero ja bidera pasatzen denean, bapatean ez daude aurpegirik, baina aldeak daude. Ez daude aldeak, erpinak eta hori guztia ikustea oso interesgarria da. Bikain, jo, ze polita izan den gelara sartzea, Bai. orain bukatu aurretik nahi genula azkenengo puntuari heldu, ezta? Azkenean, etxetik, hau guztian nola bultzatu dezakegu, ezta? Orduan, proposatu nahi genizkizueke baliabide batzuk, bai? Lehenengo baliabidea izango litzateke ikaslek propio daukaten karpetatxo bat, bai? Esan dugu, tailer bakoitzaren bukaeran erabiltzen dutela lamina bat, bai? Lamina hauek formatu ezberdinak dituzte, batzuk dira lamina hutsak, bai, hutsik daudenak edo txuriak dienak, eta bertan egiten dituztela ikaslek euren adierazpenak, adibidean, bideoko adibidean ikusi dugun bezala. Beste batzuk badaukate soporte visual bat, hau da figura geometriko batzuk adibidez adierazita, edo apal batzuk apainduak, margotuak eta horrela, ikaslek erabiliko dituztenak, euren adierazpenak horren gainetik egiteko esate bat. Eta badaude, hirugarren batzuk baita ere, pegatina batzuk edo itsasgarri batzukin egin ditugunak, sailkapen ezberdinak egin ahal izateko, eta bat, bai? Hauek guztiak ikasle bat bakoitza dauka bere karpetatxoan, eta lamina bakoitzaren atzekaldean badago azalduta tailer honen helburua zein den. Bai, ikaslearekin, zuen seme-alabarekin ere, elkarrizketatxo bat eduki dezakezuela horren inguruan. Eta zer landu zenuten azalduta, bertan badaukazu zuek informazioa landutako edukiei buruz. Bai, lehen ikusi dugun, irakaslearekin ikusi dugun elkarrizketa hori, gero etxean ere eduki ezakezue, eta, bueno, aukera emaiozue zuen seme-alabei, bai ere komunikatzeko, ez, landu duten hori, eta, bueno, etxean jarraipen hori egin ahal izateko oso interesgarria da. Eta ze beste baliabide ditugu? Bueno, hemen dokumentu bat dakagu, hau egia da irakasleak izango dutela, 3 hilabete bakoitzeko laburpentxo bat dago, eta hau interesgarria da, ze azkenean hemen eduki blokeak nola aurkezte ditugun eta zelako jarduerekin, dinamikekin eta material manipulagarriarekin egiten dugun, azaltzen dugu oso ondo azalduta dago, ez? Eta, bueno, nahi izatekotan, tutoreari eskatu eta bertan informazioa eukiko dizue. Hori da. Horrekin lotuta baita ere, esango genuke, lehen aipatu dugun bezala, zuen seme-alabekin izan ditzakezuen elkarrizketa horietan, esan dugu, matematika daudela bizitzako arlo guztietan, bai? Orduan, nola aprobetxatu ditzakegu matematikako, egunerokotasuneko egoera ezberdinak, zuku matematiko bat ateratzeko. Bai, hurrengo irudietan, ikusten dituzue, egoera errealak direla, ez? Eta zenbakiak, formak, tamainak, bai, sailkapenak, toki danetan topatu ditzakegula. Igogailuaren adibidea oso adierazgarri egiten zait, bai, azkenean zenbat pisu ditun gure eraikinak, pisu bat gehiago izatekotan zenbagarren pisura iritsi ginateke, bai, koloren bitarteko sailkapena, edo baita ere jola simbolikoarena, ez da, Maia? Guztiz, eta oso ondo lotu daiteke, gela barruan egite ditugun dinamikekin, ez? Orain egutegiarekin, ez? Edo inkluso lehen ikusi egun bai jolasarekin, ez? Zenbakiak ordenatzearen, azkenean, zenbakien sekuentzia da. Orduan, zuen galderein kudeaketarekin, lortu ditzazkezute edo batuketak egitea edo, zein da
zenbaki horren urrengoa, ez? Orduan, olako galderak ere oso baliagarriak Hori da. izango dira. Edo zenbat kandela jarriko dizkiogu, ez? Urte betetzeko tartari, edo zenbat denbora faltan bazkal ordurako, edo ze zenbaki ikusten dituzu hor seinale horretan, esate Inkluso, bai, zenbakikuntzarekin lotutako edukiak aipatzen ari gara, baina inkluso zirkunferentzia, ez? Tartan edo erlojuan, forma geometrikoak, azkenean matematikak toki guztietan daude. Inkluso hemen merkatuan, jolas simbolikoaren espazioarekin lotu dezakegun dinamika bat da, ez? Haiek ere merkatu bat dakate, eta merkatuan normalean hartze dituzte frutak, pixatze dituzte, ikuste dute, konparatze dute sagarra eta laranjak haien arteko pisuarekin, ez? Edo inkluso aipatzen dugu zelako forma dakan, esfera modukoa da, ez? Orduan, azkenean komentatu duguna, matematikak toki guztietan daude, eta azkenean betaurreko matematiko horiek ipini behar ditugu, eta alden bazuko gehien atera, ez? Hori da. Baina gero badaude beste baliabide batzuk, fisikoak direnak, esate bateako, ipuinak, seguru daukazutela momentutxo bat egunean zehar, edo asteburutan, edo libre daukazen momentu baten, zuen zenbalabekin ipuinak eta kontatzeko. Hemen bildu ditugu batzuk, proposamen batzuk, baina liburu eta ipuin pila bat daude, azkenean zuku matematiko ateratzeko, figura geometrikoa lantzen dielako, edo zenbakikuntza, eta bar, eta beta. Beti aukera ona da. Aukera ona da. Eta gainera momentu bat pasatzen dezute elkarrekin, ezta? Guztiz. Bai, momentu ludikoarekin jarraituz, ez? Mai jolasak ditugu. Mai jolasekin, milaka matematika landu ditzazkegu, ez bakarrik zenbakikuntza aldetik, baizik eta forma geometrikoak bistak, ez? Zenbakien sekuentzia, neurria inkluso handu daiteke, holako, segirak, patroiak, bai jolasen bitartez, ez? Orduan, hauek dira guk gomendatzen dizkizuegunak, baina milaka daude, ez? Milaka daude, bai. Eta milaka dauden bezala karta jokoak, kartak azkenan etxe guztietan egon daitezkeen baliabide batzu dira, eta edozein motatako kartak hauekin egin daitezke zenbakiak ordenatu. Edo paloaren edo kolorearen baitan ordenatu edo sailkatu. Beste batzutan, uno kartekin esate bateako gehi bi edo gehi lau egiten dugunean, batuketa, pentsamendu batukorraia inkluso. Orduan, badia momentu oso ludikoak aprobetxatu ditazkegunak eduki matematikoei, edo betaurreko matematiko horiek jarriz, zuko ateratzeko, ezta? Eta beste zerbait aipatuko zenuke familiei dedikatua daukaguna? Bueno, hauek dira eskaintzen dizkizuegun baliabideak, alde batetik dakagu bloga, bai? Hemen izango ezue, dainoamat.com, jarriz gero, Googleen, aurkituko ezue, familien atalean. Gero eta aparte dakagu familientzako aldizkaria, modu digitalean dago, eta hemen behar dezuen informazio guztia izango ezue, baditugun dinamikak. Eskaintzen dizkizuegun jarduerak, ez etxean egiteko, edo nola landu ezakegu eduki konkretu hau, ez? Edo ze erabilera eman diezaiokegu kartei, ez? Eta gero Spotifyeko aurrezkuntzako abestiak igo ditugu bertan, bidai luze bat izanez gero, jarri ahal izateko. Hori da. Eta bukatzen joateko, geratzen zaiguna da, alde batetik eskerrak ematea, eskerrak zuen ematea, eskerrak talde guztiari baita ere, eta eskerrak zuei txalde hau gurekin partekatzea erabaki dezutelako, eta guretzat oso garrantzitsua da zuen iritzia jakitea, ezta? Asko laguntzen digulako, etorkizunean egiten ditugun tailer hauek antolatzeko. Orduan, badaukazue hor QR kode bat, unaiek gure lankideak ere txatetik bidaliko du esteka mobiakin baldin bazodete. Orduan, bertatik eman dezakezue zuen iritzia, asko eskertuko genukeena. Eta, besterik gabe, eskerrak eman denizkizuegu. Mila esker. Hemen bukatuko dugu gaurkoz. Eta, eskerrik asko, atxaldeon guztioi. Agor. Thank you.